Olatu laranjak ez dauka etenik eta koronavirusaren krisialdi honi ere aurre eginez batera gara elkarteak elkartasun bideoa argitaratu du. Gogoratu, aurten fibrosi kistikoaren ikerkuntza da gai nagusia. Ezinezkoa da nork onartu hori ala dela zaila bada ez da zinezkoa zaila bada badago lotzea ta eroriz ikasten bada oinez has gaitezen bidea egiten Estás tendrás.